Etorkizuna, kartetan irakurtzen duen igerlearen gana izan zira. Oraintxe atera zira haren etxetik. Hiru bertsu nahi duzun doinu eta neugian. Lehen karta atera dit, bere lehen eskolako eta kopeta belztu du, ta kasik egin dit planto. Erran dit sufrimendua, dago bizi baterako, 11 ostatu zahar, hainbat odol, hainbat malko. Lagunekin edo kaiet, ta monbarretzen faltako, galen pisaia jarri du, nire zoritxarrerako. Eta horrela bota dit, naiz sufritu duzun asko, egon lasai sufritua, laiz bukatu behar delako, egon lasai sufritua, bukatu behar delako. Eraman nau 80ko hamarkada ilunera, ta alarguna naizela, kartetan ongi atera. Errefuxiatu ere bai, gure legea hause da, baina soa ezagririk, berriz etorkizunera. Akabo sufrimendua, epailearen afera. Akabo da gordetzea, argia askoz hobeda. Berriz etxerat sartzean, oroitu nahi nuke zera, erran didala zufite, sartuko zira etxera, erran didala zufite, sartuko zira etxera. Lehen ginen terroristak, naiz eta jasan ikara, hilerrirat sartu ziren,
adiskideen hilara. 30 urte, naizta pasa diren jada, terrorista izaera, gainetikan ezin laga. Baina geroa jokatuz, andre horren kartetara, atxaldean atera naiz, herriraren manifara. Naiz ieslariak soilik, irten garen Baionara, berandu baino lehenago, etxera sartuko gara, berandu baino lehenago, etxera sartuko